Niniz jartzen, Euskal Humore egin behar dut, pentsatzen, nik pentsatzen dutena da, sketch bat iteko garaian, trama bat sortzeko garaian, edukia eta ni batez ere, ba, gajak eta hor nun sartu, o txistiak, o umiei gustatuko zaizkionak, o bide honek ingurasoak eparra ingo due, ni hortan zentratzen naiz. Uh-huh. Bueno, euskaraz bizi naiz, euskalduna naiz, eta hor dut ba, euskaraz suertatzen zaizkite gauza hoik, eta uh-huh. ez dakit, hau, zirkoa euskaraz montatze dut, hemen eganen, pasaiak alikatia eta pasaiak bestia, eta landuak ontan, eta, uh-huh. eta beste hau ingo ja, hor dut gero, ba, lanen jartzeko garaian, ba, euskaraz jartzea. Nolako daukazu humoria, ba, nik uste esango nuke dela humore sano bat, eta nahi nuke izatia, ba, inklusibua, eraikitzailea, eta minik itxestuna. Hoi da. Eta bai ondokoa eta bai aurrekoa respetatuko duna. Hoi da. Eta bestia esparrin gabe, zatzen duzuna. Gure buruaz parraiten oso ondo baki. Bai. Bueno, amorrazio pixkaten bat batzotan, beti ba, euskal humorian egual galdera honekin, eta zea ba, bat zentortzen, zi, arre jasotzaileak eta eskolariak, eta ba, hoxe gure herri kirolakin inberdia ba, ematen du, ez txiste. Inberdanen ingo da, baina edo zein gai jorra daiteke euskeraz. Eta humoretik. Bai, ba.